Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on eta ongi etorri, ekainak 7 dugu gaurkoa. Burlatako gaztetxearen lehenengo urteurrenari buruz hitz egiteko izango ditugu Arkaitz eta Itxaso gaurko elkarrizketan. Eta bukatzeko, artearen ibilbidea argazki erakustaldi batekin. Hastera goaz. Efemerideekin hastera goaz. 1089. urtean, Jerusalengo setioa hasi egin zen lehenengo gurutzadaren klimaxean. 1498. urtean, Cristobal Kolonek bere hirugarren bidaia bururatu zuen, Ameriketara. 1654. urtean, Reimseko katedralean Luis hamalaugarrena Frantziako errege koroatu zuten. 1926ean tranbia batek Antonio Gaudí arkitekto modernista katalana harrapatu zuen eta 3 egun geroago hil egin zen. Goazen gaurko agendarekin. Ciudadelan Labea aretoan Panoptiko erakusketa izango dugu gaur, goizeko 10etatik gaueko 9:30etaraino. Iruñeko udalak antolatzen du eta sarrera librea da. Barañaingo Liburutegi plazan elkartasunerako azoka solidarioa ospatuko da. Gaur 5etatik 8taraino. Sarrera librea da eta Barañaingo udalak antolatzen du. Zentral Antzokian 25 urte pobreziaren aurkako Nafar sarea kontzertu solidarioa emango da gaur 8tan. Sarrera librea da. Elortzibako Euskararen eguna ospatuko da bihar, egun osoan zehar. Sarrera librea da eta Elortzibaren ospatuko da Elortzibarko Gau Eskola antolatua. Ansoainen bihar goizeko 9tatik gaueko 9:30taraino Ansoaingo eguna jaialdia ospatuko da, sarrera librea da. Iruñeko Zitadela Armen aretoan arte eta abstrakzio tailerra emango da, familiei bideratuta. Igandean izango da goizeko 11:30tatik ordu 1:30taraino. Sarrera librea da eta Iruñeko udalak antolatzen du. Hitzen ahotsa jurki ekitza musika emanaldia ospatuko da Karrikirin. Igandean 12tan, sarrera librea da, eta antolatzailea Karrikiri. Goazen gaurko egunkarietako azalak errepasatzera. Diario de Navarra titular nagusia Pedro Sánchezek Navarra Sumarekin investidura negoziatuko duela iragarri du. Beherago hurrengoa irakurri daiteke. Gobernuko presidentea EH Bildurekin ez duela ezer akordatuko birgogoratzen du. Sozialisten lehentasuna Espainiako gobernua dela esan du presidente ordea. Argazki nagusian Navarra Arenan La Pamplonesa ospatutako kontzertua. Titularrak hau dio, San Ferminetako erritmoa arena betetzen du. Diario de Noticiasen titular nagusia Sánchezek Chiviteren gobernuaren apostua goraipatzen du eta Nafarroa U P N-ren abstentzioaren alde batera utzi egiten du. Beherago Barkosen esaldi hau irakurri daiteke. Nafarroa txanpon aldaketa ezin da izan. Argazki nagusian ere La Pamplonesako kontzertua arenan ikus daiteke. Euskal Herriko egunkarietan Gararekin hasiko gara. Titularrean, Iruñeko eskuina eskolaeren promotoreak epaile aurrera eramaten ditu. Sánchezek inbestidura aurkezten du Nafarroa alde batera utziz. Argazki nagusian Galek hildako Perurenaren omenaldia. Perurenetarren samina guztionak 35 urte geroago. Berrian titular nagusia, Skolae plana garatu duten 10 aditu deklaratzera deitu dituzte. Bi argazkitan banatzen da azala. Lehenengoa Perurenaren omenaldia ikus daiteke, familia hilketaren 35. urteurrenean egin du ekitaldia. Bigarrenean Jesus Altuna arkeologoa. Ekainen erreplikak funtzio soziala bete du, kobazuloa arriskuan jarri gabe. Euskal Herria Irratiaren webgunean albiste nagusia, Esparzak Madrilen proposaturikoa goi maila tradizioa izan dela dio PSNek. Eskuinean, Mikele dokumentala aurkeztuko dute ostiralean Iruñan. Eta bukatzeko, argi berdea eman diote Geoalkali enpresa muga meatzeko egiteko. Goizean urdinguneak izango dira nagusi, arratsaldean aldiz hodeiak agertuko dira eta han-hemenka zaparrada batzuk bota ditzake. Hego-mendebaldeko haizeak indarra galduko du orduak igaro ahala, baina eguerditik aurrera zakar ibiliko da. Tenperaturak behera egingo du eta beroenak 20 gradu inguru edo azpitik geratuko dira. Iruñean 9 eta 19 gradu artean egongo dira. Larunbataren lehen zatian, hodei batzuk izan arren, eguzki giroa nagusituko da eta ekialdeko haize suabea ibiliko da. Arratsaldetik aurrera ipar haizea sartuko da eta hodeiak ugarituz joanen dira. Eta horretan, baliteke gauean euri pixka bat egitea. Eguneko tenperaturak gora egingo du, maximoak gutxi igoko dira, baina barnealdean igoera handiagoa izango da. Iruñean, 6 eta 25 gradu inguru egingo du. Igandean zerua leunduta egongo da eta euri pixka bat egin dezake. Hegoalderago berriz giroa eguzkitsua izango da hasieran, baina arratsaldean bero-hodeiak sortuko dira eta baliteke txokoren batean ekaitza jotzea. Iparraldeko haizea ibiliko da eta eguneko tenperatura beroenak jaitsi egingo dira. Nafarroa hegoaldean ziertzoa nabarmenduko da arratsaldean. Iruñean 10 eta 22 gradu inguru egongo dira egun osoan zehar. Albisteekin jarraituko dugu orain, lehenik eta behin Atarrabia. Atarrabiako kultur etxean prostituzioari eta sexu ustiapena helburu duen pertsonen salerosketari buruzko trebakuntza tailerra egingo da. Ekainaren 18an izango da eta Amelia Tiganus ekintzaile feministak emango du. Ekainaren 12 arte inskribatzeko epea dago, 0 12 zenbakira deituz. Tailerra dohainik izango da. Tiebasen udako hiri kanpamenduetarako inskripzioa irekia dago jadanik. Mundo Pirata tematikarekin lotuta egongo dira aurten kanpaldiak, 3 eta 12 urte bitarteko umeentzat zuzenduta. Noaingo San Miguel ikastetxe publikoan ospatuko dira ekainaren 25etik irailaren 5era arte. Informazio gehiago Tiebasko udalaren webgunean. Asa musika eskolako gazte banda kontzertua eskainiko du gaur, arratsaldeko 7:30 izango da La Morea saltoki gunean. Bukatzeko Iruña. Itxian hazitako bi belatzandi alde zaharreko teilatuak patruilatzen ari dira katedraletik uso kopurua kontrolatzeko. Iruñeko udalak hirian belatz handi birkokatzeko proiektua jarri du abian, jakin teknikaz, hau da landa hazieraren bidez. Harrotasunaren hilabetea ospatzeko tailerra, kirola eta bertsoak Iruñan. E28J plataformak harrotasunaren hilabetea deritzona antolatuko du ekainaren 28ko manifestaldian amaituko dutenak baluartetik hasiko den manifestaldiarekin. Skolae programako 5 erredaktore eta 5 tutore Nafarroako Goi Epaitegian deklaratu beharko dute ekainaren 14ean. Maria Solana funtziotan dagoen hezkuntza kontseilariak iragarri du eta berriz ere sorgin ehiza baten aurrean gaudela salatu du. Goazen magazinaren bigarren zatira. Gaurko elkarrizketan Burlatako gaztetxeari buruz hitz egingo dugu. Burlatako gaztetxeak urte bat bete du eta honi buruz hitz egiteko hemen daukagu Arkaitz eta Itxaso gaztetxearen kideak. Arratsalde on, zer moduz zaudete? Ondo. Bai, bueno, ba, kontaiguzue, nola sortu zen Burlatako gaztetxea? Ba, bueno, Burlatako, bueno, duela 3 urte edo gazte mugimenduko zenbait kide, ba, ohartu ginen ez, Burlatako gazteria edo nolabait pasibitatean murgilduta zegoela erabat, eta ba, gure buruetan edo hasi ginen, ba, gune autogestionatu edo gaztetxe baten beharra ikusten, eta jarri ginen horretan lanean, ez? Eta, bueno, duela 2 urte sortu genuen gazte asanblada berria, eta horrekin batera okupatu genuen edo gure lehenengo ekimena edo izan zen herri plaza sortzea, eta hori gehien bat 3 helbururekin edo, batetik hori, gune autogestionatu baten beharra herrian ikustaraztea edo, gero bestetik gazte asanblada berria, ba, hori aurkeztea edo, eta gero bestetik, ba, gazteentzat eta herri osoarentzat, ba, elkargune autogestionatu bat edo sortzea eta, ba, gutxinaka ba, erreferentzia izaten lortzea eta, ba, bertan, ba, ekimen edo proiektu desberdinak martxan jartzen hasteko. Eta zer da herri plaza? O nola? Ba, ikusi genuen, ba, Burlatako erdigunean edo zegoen plaza bat, ba, erabilerarik gabe edo, eta ikusi genuen, ba, aukera ona izan zitekeela eta gauza berri bat bezala ikusten genuenez, ba, simbolikoki edo, ba, herri, osea, plaza hori okupatzea edo, eta, ba, zeozer egiten hastea eta kalean, ba, gure presentzia edo izatea eta. Eta gero, ba, urte horretan zehar, ba, herri plazan eman genuen urte bat, eta aldi berean, ba, hasi ginen, bueno, batetik asanblada egonkortzen, eta gero bestetik, ba, gaztetxea, osea, ikusi genuen, ez, herri plazak zenbait limite edo muga zituela, ba, proiektuak aurrera eramaterako orduan edo bertan elkartzerako orduan, eta orduan ikusi genuen, ba, pauso bat aurrera eman behar genuela, eta orduan jarri ginen, ba, hori asanblada egonkortzen, eta aldi berean, ba, gaztetxearen proiektua osatzen. Eta horretarako, ba, egin genituen urte horretan zehar, ba, hainbat asanblada, eta, ba, gero eztabaida eta, ba, hori, zenbait bilera eta gero, ba, joan ginen gaztetxearen proiektua osatzen. Eta gaztetxea nun kokatzen da? Ba, Areizko futboleko kanpo batean, ez, osea, erabilik ez duena, osea, ez zuena, eta pues dira, nola esaten da? Zelaiko aldagela. Hori, aldagelak. Futbol zelaiko aldagelak ziren. Bai, ziren. Eta nola eman zen okupazioa edo nola bururatu zitzaizuen aldagela batzutan sartzea? Ba, berez, bueno, hainbat espazio geneukan, genituen buruan, ez? Baina, bueno, beste saiakera bat eman genuen, baina, bueno, ez zen ondo atera. Ez zen ondo atera eta, ba, aldagela horiek beste aukeretan zegoen eta, bueno, ba, ikusi genuen, ez, erabilerarik ez zuenez, ba, aukerak zituela, ba, gaztetxea bilakatzeko edo. Zein zen beste aukera gaizki atera zena? Ba, konbento, Burlatako kale nagusian zegoen konbentu bat. Eta nola eman zen aldagelen okupazio hori? Ba, bueno, eztabaida batzuk eta gero, ba, ikusi genuen ez, gaztetxea lortzeko okupazioa izan zitekeela, ba, aukera ona, ez? Azkenean ikusten dugu, ba, edo instituzioen erritmoa eta ba, pues, gazte asanbladaren erritmoa adibidez ba, ez direla berdinak eta orduan ba, gaztetxea lortzeko ba, bide instituzionaletik edo zesio bidez lortzeko ba, luzatu zitekeela eta orduan ba, ikusi genuen ba, okupazioa izan zitekeela aukera ona eta bueno, modu nahiko naturalean eman zen eta hori, okupatu bezain laster bai jarri ginela udaletxearekin harremanetan, eraikina udaletxearena dela da eta hori jarri ginen harremanetan eta ba, bi bilera eta gero ba, hori, negoziatzen egon ginen eta akordio moduko batera iritsi ginen, hor geratzeko eta Eta nolakoa da gaztetxea? Ze gela ezberdin dauzka? Bueno, ba, alde batetik, bueno, barruan, ba, 5 gela ditu, direla, pues, hasteko jola, bertan, ba, infogune bat daukagu, eta baita ere, ba, barra eta pintxopoteetarako edo beste ekintza batzuentzako erabiltzen dugu. Gero daukagu sukalde bat, ba, hori, zenbait ekintzetarako erabiltzen duguna, komunikazio gela bat, bertan, ba, ordenagailua, dokumentuak eta gordetzen ditugu, eta baita ere, ba, bilera txikiak egiten ditugu, eta gero ditugu bi gela handi, batean asanbladak, hitzaldiak eta egiten ditugula, eta bestean, ba, kontzertuak, antzerkiak eta egiten dituguna. Gero badago tailer edo biltegi modukoa, eta ba, hori bertan, gauzak gordetzen ditugu, baina baita ere, ba, obrak edo egiteko, pues, erabiltzen da. Gero badaukagu barra, osea, kanpoan dagoen barra bat, eta hori, bueno, udan erabiltzen dugu gehiago, ze, osea, bueno, Neguan. Ez, neguan ez dugu ezer erabili. Gero chill out edo terraza moduko bat, eta baratza. Eta baratzan baita ere biltegi bat dago ondoan. Eta autogestionatua da, ez? Bai. Bai, bai. Nola lan egiten duzue? Ba, daukagu, asanblada, osea, funtzionamendurako daukagu asanblada orokor bat, astean behin biltzen dena, eta gero, ba, gaztetxeko barne funtzionamendurako edo, ba, ditugu, lau lantalde, batetik, komunikazioa, pues, karteleria eta, ba, holako elkarrizketak eta egiterako orduan, gero aisialdi lantaldea, ba, gaztetxean antolatzen diren ekintzak eta, pues, antolatzeko, gero ekonomia, eta gero bestetik, obrak edo kudeaketa, pues, gaztetxearen mantenimendurako edo, Eta zenbat pertsona osatzen dute gaztetxea edo gazte asanblada? Ba, udan, bueno, orain kurtsoa dela eta ikasketaekin eta, ba, nahiko beherakada eman du, normalean, ba, 10 edo igual astean, edo segun ze esto, baina asanbladan egia esan bai udan eta orain espero dugu berriro hori, gertatzea, ba, nahiko 20 bat edo pertsona 15 edo hogei tartean asanbladetan bai elkartzen garela. Eta gazte asanbladaz kanpoko jendea hurbiltzen da gaztetxera ere bai? Bai, ba, bueno, saiatzen gara. Normalean, ekintzak daudenean edo bestela batzuetan bai, besteetan ez. Baina irekita dago. Bai. Irekita dago nahi duenarentzat. Eta, ze pertsona mota hurbiltzen dira normalean? Gazteak, helduak ere bai, ekintzetara? O... Bai, ba, normalean, gazteak, osea, etortzen dira, ba, eta, bueno, nahiko kuadrilla desberdinetako gazteak hurbiltzen dira, adin desberdinetakoak ere, nahiz eta igual adin, ba, 24 urtetik gora edo, ba, zailagoa da edo ez dira hainbeste etortzen, ba, igual hori ekintzak antolatzen ditugunean edo, ba, hori saiatzen gara, ez, adin desberdinetarako gauzak antolatzen eta orduan bai, jende desberdina etortzen dela, baina bai, normalean gazteak, baina bai, kuadrilla desberdinetakoak eta bai. Eta urte honetan zehar, ze ekitaldi edo zertan ibili zarete lanean? Ba, egin ditugu. Ekintza ugari, baina osea, adibidez egin ditugu mendi-irteerak, pintxopoteak, hitzaldiak, osea, denetarik. Baina, bueno. Eta gero bestetik, orain ditugu, bueno, martxan daude, baina zenbait proiektu, batetik, liburutegia eta ikaslegela, Askatasuna Institutuko, ikasleekin harremanetan jartzea dugu helburu eta, hori, ikaslegela eta liburutegia sortzea, eta, bertan, formakuntzak eta jasotzeko, gero bestetik, musikaren arloan ere zerbait mugitzen ari da, izan ere, hori, hasi dira herriko talde batzuk, bertan entsaiatzen eta gero hori, baratzaren proiektua ere, eta hori, horiek ditugu pixkat esku artean eta hori, bestetik, pintxopoteak edo ekintza puntualak edo, gaztetxeari ez bizia emateko. Beraz, presentzia daukazue Burlatako herrian, ezta? Bai, udan bai izan zuela nahiko bultzada ez, baina hori lehen esan dugun bezala, kurtsoan zehar, nahiko beherakada izan zuen, eta bueno, orain aber uda datorrela eta urteurrenarekin, a ber. Eta, bueno, jakina da, Iruñako gaztetxearekin gertatu zena, zuek, halako arazoak izan dituzue? Orain arte ez ditugu arazorik izan. Arkaitzek esan duen bezala, udaletxearekin, harremana izan genuelako, baina, osea, ez ditugu arazorik izan, baina, bueno, a ber orain, hori da, hor dago koska. Eta, bueno, lehenengo urtemuga ospatzeko, ze ekitaldi ospatu behar dituzue, edo zer daukazue hor? Aste artean, hasi genuen urteurrenarekin, eta, bueno, izan genuen mus txapelketa bat antolatu genuen, hori aste artean eta ostegunean jokatu zutela, eta igandean urteurrenaren eguna edo dela finala izango da. Gero asteazkenean izan genuen, apustu etxeen inguruko, hitzaldi bat. Gero gaur ostirala, izango dugu, beste hitzaldi bat, Azpeitiko esklaben inguruko, proiektua ezagutzeko eta gero ondoren, pintxopote bat eta kontzertu bat. Gero, larunbatean hori, auzolana dugu, eta arratsaldean ere zaintza eta harremanen inguruko hitzaldi tailer moduko bat. Eta gero ja urteurrenarekin bukatzeko, igandean, prestatu dugu egun osoko egitarau bat, adin guztientzarako, bideratuta dagoena, eta, bertan hori, tortilla txapelketa, gero mus txapelketaren finala, gero herriko joaldunen taldea etorriko da, jantziak eta, probatzeko eta har, eta gero txanmagoa, izango dugu ere, eta gero, bueno, proiekzio bat, botako dugu, urte osoan zehar egindako ekintzekin egin dugun bideo bat, eta gero ja, bazkaria eta arratsaldean, kantautore batzuk. Eta zein da ekitaldi honen helburua? Pixka bat, ikusi genuenez, uda datorrela eta, udan nahiko gorakada izaten dela, aprobetxatzea urteurrena, nola ez ospatzeko ez, urte bat bete dugula, baina aldi berean, hori ez, formatu desberdin batean ez, azkenean beti igual bideratzen dugu dena, jai, osea, edo jaialdi, makro jaialdietara edo ez, dena ospatzeko ez, juergara edo, eta pentsatu genuen, aukera ona izan zitekela, beste urteurren mota bat prestatzea, hori, auzolanarekin edo hitzaldi tailerrekin, eta azkenean hori, prestatu ditugun hitzaldi edo tailerrak izan dira, orain arte, asanbladan hitz egin dugunaren inguruan, hori, atera diren gaien inguruan, apustu etxeen problematika edo zaintza eta harremanen ingurukoa edo, eta hori, baliatu nahi dugu pixka bat, hori, bultzada, gaztetxeari bultzada emateko eta, gai desberdinen inguruan, ikasteko, formatzeko eta hori. Eta nola ikusten duzue gaztetxearen etorkizuna? Beltza. Zer ba? Ez, baina, bueno, orain hauteskundeekin eta ba, burlatan atera dena ba, ez digu batere lagunduko. Orduan ba ez dakigu. Osea, pixka bat zaila. Bai, orain hori, udaletxean seguraski aldaketa bat emango dela eta orduan ba oraindik ez dakigu ezer, udaletxea aldatu arte, ez dakigu nola izango den orain gure harremana, baina hori gu gure proiektuarekin jarraituko dugu, ditugun proiektuak eta beste proiektu batzuk indartuko ditugu eta gure jardunarekin jarraitzea beharrezkoa ikusten dugu eta aber, ba, ez dakigu. Pixka bat, a ber. Bueno, beharrezkoak ikusten dituzue herri bakoitzean gaztetxe bat egotea? Bai, ez, azkenean gaztetxeak, hori, herri bakoitzean gaztetxe bat izatea, ba, bertako, ez, ez bakarrik gazteentzat, baizik eta herriari ba, ez edo elkargune bat izateko eta borroka komunitate bat osatzera bidean, ba, beharrezkoak ikusten dugu, ba, gune autogestionatu bat izatea, guk hau gestionatua eta ba, bertan antolatzeko eta zenbait proiektu eta borroka aurrera eramateko. Bai. Bueno, ba, zerbait gehiago gehitu nahi duzue edo? Ez, ba, hori jende igual, animatu. Ba, jende animatu, Bai, ba, bai. urteurrenean parte hartzera eta ba, hemendik aurrera, aurrera eramango ditugun proiektuetan edo ekintzetan ba, parte hartzeko eta hori. Badaukazue webgune bat edo zerbait, Ez, bueno, ekintzak ikusteko? Sare sozialak ditugu, hori Twitter, Facebook eta Instagram, Bai. eta hortik zabaltzen dugu egunerokotasunean informazio guztia eta bai, bertan ikusi daiteke a ber zer dagoen edo bai. Bueno, ba, mila esker hona etortzeagatik eta ongi pasa urtemugan. Bai, mila esker eta eskerrik asko zuei ere. Gaurkoz hau izan da guztia, orain artearen ibilbidearekin utziko zaituztegu argazki erakusketa batekin. Asteburu ona izan eta astelehenean berriz ikusiko gara. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.